Nor da Martxel Barantzategi? Martxel Barantzategi naz, 32 urte hauko eta arrasatearra eta ontseko jokak izanaz. Lehenengo partidua galduta, emuten dut aldia badoia lan eurxe hartzen, ez da, kategorixari, aurtengo txapelketari, zuk, nola hasi duzu liga txapelketia? Bueno, aurten bastante ondo. Gauri, gatozen urte gogortxo batetik, eta geratu, egon ginen bilera batzuk itzen temporada hasi baino lehen hau, apurtxo bat mentalidadi aldatzeko ze hori. Aurreko urte apurtxo gogorra izan zen, eta ez ginen nahi errepikatzea, eta bastante mentalizatu hasi ginen danok, entrenamentuan kalidadia bastante gozan aurreko urteekin konparauta, eta nik uste dut, hori, holan behar hasi mintzela, bastante ondo horre demoralizia, eta bastante ondo luna zela demoralizia zirara. Bizitza ertisa daroia oso saskibaloian, lehen komentu dugu, heldutasun horrek saskibaloia beste modu batera bizitzeko, ikusteko, balizu izan dutzu? Bueno, bai, nik esango nahen baiet, urte honetan ziarre nire saskibaloian nirekiko ikuspuntu aldatzen fan dala. Hasiera baten iguale zerixuago hartzen nagoen ez, iguale mutiko gazte baten ilusinua, saber, egunen baten norabaitera helduko nintzen, o lo que sea, eta gero faten zara putxoa relatibizetan, ez hain profesionala ez izaten kirola eta gehiago disfruterako hartzia, eta nik uste dut hori ikasi nagoenetik, bastante gehiago nahiela disfrutetan saskibaloiana. Zer da saskibaloia, Martxelen dako? Niretako, nire bizitzan parte handi bada, ez? Txikitatik gustatu izan jaten kirol bada, kirola gustatu izan jat beti, futbolean ibilina, saskibaloian gero itzen dut aparte kirol asko, baina saskibaloia izan da nire txikitako kirola, mantendu dutena, eta bizitzan munduztana lagun pila bat, jentia esoketako aukera pila bat, eta gauza asko munduztan kirol bada. Kendu be bai? Bueno, bai, dana ez da gratis, ez esaten da moduan, baina bai, denpora, sobre todo, asteburuetako konpromisuakin eta holan, gehien bat, baina, bueno, hasieran jatu kostetan asko, gero urtia aurrera diotzen nian, gero eta gehiago kostetan da, baina, bueno, oitzu itzen zare eta relatibiza dutzen duzu apurtxo bat, ez? Asteburu danak lotuta eukitziana, egisa gure denboralizak ez dira oso luziak, nahiko askar, berandu azten gara eta nahiko askar bukatzen dugu orduan, urte zati, ez esan behar txikina anik, zatitxoa da, baina, bastante denpora dako gut disfrutetako bai. Denboralizia bukatzen da nian, esaten duzu, ja azkena, ja buf, eta denboralizia azten da nian, berriz be hortxe. Olako pentsarakeria dako Martxelek? Ez nagoen izango beti holan dani. Nen komentatu gomunen, azkeneko urtietan suertia eukidogula nahiko denporaldi honak inditzugula, nahiko goian egon garela, eta horrek niarazten dutzu jarraitzeko ilusin hori eukitzea, azkenean zu denboraldi honein bozu, ekipoa denboraldi honein badago eta mantentzen bada taldia, azkenean izteko asunto hori jatzu besta pasetan burutik, gero gizea, igual aldala egon denporaldiren bat edo lo que sea, aputxago gogorragoa, eta hor igual temporaldia bukatu eta esan, ostra, igual ja beste urte bete gehiago, bai, ez, baina, gero pasetan, esaten dut, maiatzerako ja bukatutako gutxo gora temporalizia. Eta azten gare, iraian entreno abuztu bukaeran. Hor dauz, hilabete batzuk esan dut, igual dakot monua apurtxoa berriro, saskibaloian jolasteko lo que sea, eta hori polan nintzeten den, normalien. Badakit askotan galdetu duzutela, badakotzu mugaren bat, noiz laga edo ilusinuak, lesinuek, badako izer esan horret. Bai, lesinuena, desde luego, ni beti ukizen dut beldur hori, egisa azkenek urtietan bastante respetatu duztiela, ez nazera asko geratu lesinuen gatik, orduan alde horretatik nahiko ondo noie, eta hor ez da, oingoz ez dut ikusten arrazoi moruan, toketan bajat, espero zet, baina toketan bajat igual ikusi nahike, baina oingoz ikusiko, ez? Urtez urte fango gara. 10. denboraldia Eba Maia, oin ref 3 deitzen da hori. Asko gertu da saskibaloia 10 urtean ikat? Bueno, ez dagoen esango horren beste aldaketa ikusi dutenik, gure gu eban hasi ginenetik oin arte. Igual
kantera, igual hori aldatu dena gehiago izen da, kantera atletik ekipo gehiago da zela gure kategorixan, lehen igual ez zaizun horren beste. Eta horrek igoten da apurtxo bat, igual exigentzia fizikua, segurake bastante lan itxen dago eta holan, eta igual guri bezkatzen duzko apurtxo bat, fizikamente apurtxoa gehiago mutia urtero, baina bestera printzipioz ez dut ikusi goren aldaketa larri besta. Aipatzen duzunean kantera taldiak dira goiko mailatan taldieketako. Bai, laukogu Baskonian bigarren ekipo gure kategori izan jolasten da, Bilbao Basketen bigarren ekipo de bai, aurten jaz, baina GBCen bigarren ekipo de bai, Burgosen bigarren ekipo de bai, dauz, kantera bastante daukogu. Ondiokan, urduri pitze zara, partido horretik? Apurtxo bat, bai, lehen baina bastante gutxi dau, eta bastante berandu itxo, baina, bueno, bai, azten garenean berotzen eta ja ikusten dutenean apur baina badatorrela partidua handion apurtxo bat jarten naz, gutxi, ja. Naiz eta veteranuenetarikoa izan. Zara veteranuena? Ez naz, ondion. Arrasateko jokalari izetatik bai, baina badaukogu bestegi jokalari ni baino veteranoa bakienak, baina bai. Sarreran zure burua aurkeztu dozu, baina nolako ez zara jokalari moduan? Badakit ez dela samurra, norbera Ez, bueno, ni naz, taldeko jokalari bat naz. Ez dut inoiz holan esango nahi ez dut destakau saskiratzaile honen izetiarren, edo errebotatzaile honen izetiarren, edo zentzan honen izetiarren, baina bueno, beti egon azor berdi maila baten danana, aportetan dute nik uste dute toketan dana, osea, segun ze partidoan, segun ze karakteristika daukon kontrako ekipoak saiatzen azan moldetan, eta nik uste lortzen dutela. Eta hori, gehien bat hori, taldeko jokalari. Todo terrenu ordu. Bai, saiatzen naz, behintzat. Nola gogoratzen duzu ointxe Eba Mailara igozaneko lauko final hori? Pasada bat. Oso gutxitan ikusi dut Iturripain beteta, kriston ambientia, gainera sufribo gaben pila bat, ez da izeten erreza jolazti olako finalak etxian beti izaten da, maldizin joren batu ez dauen etxeko taldian inguruan olako Final Fourretan, baina asko sufriru ginen Final Fourrean bai semifinalian eta bai finalian, eta bukatu ginen eta irabazi ginen izan zen, postasun bat, kristona. Merezitako izan zen, eta gainera erakutsi zuen mantentzen be badakitzuela. Bai, hombre, eta urte gogorrak egon dira. Kostau jaku, hasieran ni akorretan ez Leoko urtio hasi ginela oso fuerte, Eba mailan oso fuerte, baina Leoko buelta bat amestu barikua, eta gero de repente sartu jakun kriston bajoia, kostau jakun bastante temporaria, osea, kategoria mantentzia, eta auki ditugu, hasierako urtietan auki ditugu urte zailtsuak. Baina, bueno, gero amoldau ginen bastante ondo kategorizara, auki ginen aldaketa batzuk, kanpotik etorri zen jokalari batzukin, refuerzo oso onak, entrenadore aldaketekin eta holan behar, eta ja, asentau ginenetik aurrera, ja, ondo. Ameriketako Estatu Batuetako jokalarixekin jokatzeko aukera emundotzu Eban egotiak, baina jokalari bat aukeratzekotan? Bueno, aurreko alkarrizketan bezana, niri atentzin ondizena dituzten izena Martin Buesa izen da. Ze, bueno, zauz jolazten arrasaten Eban mailan bai, baina, bueno, arrasate berri baten, arrasate moruko berri baten, eta errepente esaten dutzu ACB-ko txapeldun bat, asko jolaztu baina ACB-ko txapeldun bat zurekin jolaztera etorrela. Zaten, etorriko da jokalari hon bat, ez dakizer, igual, aber, beldur hori, aber datorren... Bai, Isaki... Bai, Izar moruan o lo que sea, eta nada, que ver, etorri izan bat geixa moruan, kriston tipua da, pertsona humila, eta gero, eskibaloian, aldozu ikusi baldar ritxura purtxe batekin jolasten, eta baina dauko eskumutur bat, dauko kontzeptu batzuz eskibaloianak oso onak. Ikasteko balixoko zotzen pilo bat, Bai, hombre, zaiezeten da... Berezkoa? Hori, azkenean, landutakoa da bai, baina berezko gaitasun badauko, orduan, bai, saiatzen zare berak itzen ditun gauza ikusten, ikasten, baina gero zaiezeten da imitetia. Jokalari izan dituzun, taldekide izan dituzun asko laguna bat dituzu, baina euki dituzun danekin, hola, bosteko desente bat egiteko moduan bai, ez da? Ufa, zaien du jaten, bosteko bat itxia, Aukerak egongo dira, beste goza gara aukeratzia, Bai, aukerak pila bat, de hecho, falkonotzu nien hiru, ez dakit, baina bai, nire hasieretako lagunekin o taldekidekin alkonotzu nien bat,
eta oin bukaeran azkeneko urtietan eta nabienekin beste bat, holan, nire lagunak izendienak betik, nire lagunak eta nire taldekideak izendienekin beti, eta oin saskibaloian gatik lagun inditzutenekin beste bat. Hori da, erakusleio oso ona. Bai, niretako garrantzitsu, nik hori erueten dut. Horren beste urte eruatiana saskibaloian jolasten, saskibaloiaz aparte eta saskibaloietik aratau, seguramente eruaten dut bertan indoten lagunak. Claro, gugabiz saskibalez berbaiten, baina Martxeleko 32 urte dako lana behiten dau. Claro, hau danak hotelera baten sartuta, nomekatzaldetan partiduak, astelenetik barikula lana, entrenamenduak. Bueno, azkenian konpaginetan ikasten duzu, hau da hobi bada, torten zare, deskonektetara, ondo pasetara, edisa da, askotan zai etxen dela bizitza pertsonala eta kirola separetia, ez? Baina, bueno, bai saiatu nazena eta ikasi indotena, kostan jatez, hasiera baten ez nintzen kapasa, baina bai ikasi dutena da diferentzietan, eta hona etorten nazenean disfrutetan. Hona etorri, deskonektau hemendik kanpo daukoten danana, eta hemen ondo pasoz, azkenean horretara gatoz. Gainera, bizita nahiko gogorra da, gainera hona etorri, eta sarretzen azten bagare norberan buruakin bestiekin eta bestiakin, azkenean bastante lehenau fango nintzen hemendik o lo que sea, eta ikasi goto. Hori lortu badozu zorionak, ez da xamurra, Eta egunen baten erabakitzen baldin mozu, etortzen baldin bada, ja kantxak eta lagatzeko ordua, zeure burua entrenatzaile moduan ikusten duzu? Ez larrei. Ez dut esperientzia asko besta entrenadoren moruan, tokau jat igual laguntzaile moruan egotia noiz o noiz. Eta laguntzaile moruan igual eskutxoren bat botateko lo que sea, ze kluba igual bieko dau, ze entrenadore eskasia beti egoten da, beti biharri zeten da jentia entrenetako, igual eskutxo bat botateko egunen baten igual bai. Baina printzipioz entrenadore principal moruan kostot ikusten asko nire burua. Horrek esan gura dau, fokalari izan arren, danok ez tozuela balixo entrenatzaile izateko. Kostot uste, nik iritzi hori dako, azkenean hori eukin biozu. Nik jolazteko predisposizio dana, entrenadoriak esaten duztan etxeko dana, baina gero zuzentzeko edo ez naz ikusten. Gero igual hasi eta guztioa hartzen dut, baina printzipioz ez naz ikusten. Bueno, guratuko gara desterirako egun horren zain, Bixen bitartean sorte ondo moraldizan eta eskerrik asko, Martxel. Zuei, eskerrik asko.